Mila esker gaur jolastokitara bertaratu zeaten guztiei. Izan ere, hementxe zehazki bildu gea, duela praktikoki 30 urte, hemendik metro batzutara Mikel Zabaltza herrikidea Guardia Zibilak atxilotu zuela, eta 20 egun desagertuta pasa ondoren hilda agertu zen Bidasoako uretan. Lehenik eta behin altzatarrok ez dugula bertsio ofiziala sinisten eta egia jakin nahi dugula adierazi nahi dugu. Horrexegatik hain zuzen ere sortu dugu Mikel Zabaltza herri ekimena. Herrikide, lagun, senide eta abarren artean. Danok batera osatu dugu proiektu hau eta aprobetxatu nahi dugu parada hau esateko herri ekimena irekia dela eta danoi gonbita egiten dizuegula bertan parte hartzeko. Gure helburuak argi ditugu. Oroimena eta aitortza, egia eta erreparazioa da eskatzen duguna. Mikel Zabaltza herri ekimenak oroimena eta aitortza exijitzen du. 30 urte pasa direlako eta badiruelako antzuraren kutxan sartu dugula Mikeli gertatutakoa. Inork ez duela gertatu zana gogorarazi nahi. Guk ordea kasua gogorarazi nahi dugu hain zuzen ere. Eta Mikeli zor zaion aitortzan aurrera pausoak emango ditugu. Hortan lan egingo dugu. Mikel Zabaltza herri ekimenak egia exijitzen du. Bertsio ofiziala inork sinisten ez duen kontakizun fantasiosoa delako. Eta egia argitara eramango duen ikerketa eskatzen dugu. Mikel Zabaltza herri ekimenak erreparazioa exijitzen du. Zigorgabetasuna salatzen dugulako. Inork ez duelako kasuan eta Mikeli egin zitzaionean bere ardurak gain hartu. Gainera Mikeli ez ezik, senide eta lagunei ere eragindako minaren errekonozimentua eta erreparazioa bilatzen dugu. Hori da eskatzen duguna. Hiru horiek dira Mikel Zabaltza herri ekimenaren ardatzak. Eta horiek lortzeko epe motzera, alde batetik 30. urteurrena urteurren borobil bat izanik, Mikeli gertatutakoa oroitu eta omendu egingo dugu Altzan. Gainera, Orbaizetan eta Nafarroan egiten ari diren ekimenak sustatu eta geure ere egiten ditugu. Bestalde, harreman dinamikak martxan jarriko ditugu, bai instituzioekin, baita eragile politiko eta sozialekin, herrikideekin, auzokideekin, lagunekin, eta abar. Batez ere udalarekin, martxan jarriko ditugu harreman dinamika horiek hasteko. Izan ere kontuan hartu behar da Mikel Zabaltza udal langile bat zela eta horretan udalak ere zeresana baduelako. Mila esker etorri zareten guztioi. Buenos días. Nos hemos reunido aquí, ahora que dentro de un mes se van a cumplir 30 años de la desaparición y muerte de Mikel Zabaltza, para exigir justicia, verdad y reparación. 20 días estuvo desaparecido, 20 días que no sabemos todavía, 30 años después, lo que pasó. Una versión oficial que se cae a trozos, unas más que pruebas de posibles torturas. Con todo esto todavía, 30 años después, no ha habido ningún tipo de posicionamiento público, ni por parte de las instituciones, ni por parte de ninguna autoridad, en la que se haya pedido la explicación o la aclaración de los sucesos sucedidos hace 30 años. Es por ello que nosotros, desde Altza, hemos creado Mikel Zabaltza Herri Ekimena, Iniciativa Popular Mikel Zabaltza, con la que pretendemos fundamentalmente pedir tres cosas. Es memoria, memoria que sin reconocimiento no es nada, memoria de aquellos hechos que sucedieron y que han quedado relegados en el baúl de los recuerdos. Verdad, queremos saber lo que ocurrió, no nos creemos la versión oficial y exigimos o pedimos la puesta en marcha de una investigación imparcial que aclare de una vez por todas lo que sucedió esos trágicos 20 días. Y justicia, justicia, dado que ningún responsable de aquellos hechos, nadie, absolutamente nadie, ha sido condenado, no digamos ya investigado, o se le han solicitado explicaciones de ningún tipo. Con lo cual, en esos tres ejes fundamentales, nosotros vamos a poner en marcha una ronda de contactos con todas las instituciones, con todos los agentes sociales, para que podamos esclarezcar de una vez por todas y se pueda hacer justicia a la memoria de Mikel Zabaltza. Esta asociación, creada por amigos, familiares y allegados, tiene ese objetivo fundamental: verdad, memoria y justicia. Y por ello vamos a realizar el próximo noviembre diversos actos que se irán concretando con el tiempo. Eskerrik asko.